zelero, eta zenekin, eta norekin, hormozikinen alabarekin, eta zenekin. Elkarte ezberdinek osatzen dugu Sareginez sarea, bai? Eta Sareginez sarean gauden elkarteek lan egiten dugu edo gure oinarri handi bat da voluntarioen lana, bai? Orduan gaur egin nahi izan duguna da hemen Tolosan elkarte hauetan parte hartzen duten voluntarioen lana pixka bat ikusarazi eta gizartea o jendea animatu voluntario lanetan aritzera, ez? Eta bueno, pixkat ere elkarte hauek guztiak ere ezagutzera eman, ez? Zertan zarete voluntarioak, hau da, hemen ikusten dugu dia dagoela, gurutze gorria dago, pertsona helduak. Pertsona helduak, Alzheimerra daukaten pertsonak, adimen urritasuna daukaten pertsonak, daude elkarte ezberdinak, daude baita ere garapenerako elkarteak, hezkuntza mailan lan egiten dutenak, bai, eta elkarte bakoitzean voluntarioek daukate egiteko espezifiko bat, bai? Baina normalean izaten da proiektuetan laguntza, pertsonei apoioa ematea, horrelako lanak edo jarduerak burutzen dituzte. Tolosan badago elkarte ezberdinetan parte hartzen du jendeak, eta proiektu ezberdinetan jendeak parte hartzen du. Nik uste Tolosan gizarte mugimendu tradizioa badagoela eta jendeak voluntario lanetan ere parte hartzen du. Bai. Egiten dutena da pixkat, guk animatzen ditugu elkartera gerturatzera, elkartea zer den ezagutzea, eta gero, pertsona horrekin adosten da pixkat, nola parte hartu dezaken bere denbora libre hori, ez? Voluntario modun emango duen denbora hori, nola garatuko duen, bai? Da pixkat adostasun batetara iristea. Atzekabe gutxi, uste dezabiltzala, nigandik iesi, ez dira zuen